Esan bezala, sukaldariek sukaldean ia danitik izaten dugu, eta, bueno, improvisazio moduan, limoi batzuk oskailuen beti egoten dira, jogur batzuk beti, eta, bueno, Alex gure lantaldean izan da, esne kondentsatua baita ere. Ze azkenean kafea esne kondentsatu gabe, ez da berdina. Berak esaten duen moduan, kafea ere kendu alda nahi izan ezkero. Eta honek izan behar du, xamingozoa. Xamingozoa azkenean, bueno, Nafarroa horre bastan inguruko errezeta baniko ohikoa erreza. Dia azkenean, osade guzti hauek, zuku atarako diogu, eta dena irabiatu, eta eronik, zerbait beti koska ikia gustatzea, kurruskari puntu bat emango dio, eta hartako hemen almendra batzu ditut, txigortuak, eta ezarraz ez dauka inungo ez, baina, bueno, baduka hori, xamina eta gozoa, gero bakoitzak nahi badu zuku gehiago bota, nahi bukatzeko. ero esne kondentsatu gehiago, bakoitzak nahi duena. Orduan, ni lanean,